José María Aguirre, Xavier Lizardi, Zarautzen jaio zen 1886an. Gazte zelarik Tolosara etorri zen. Lege ikasketak Madrilen egin zituen. Tolosan lantegi bateko gerente izan zen. Oso gazterik hil zen, Loramendi eta Lauaxeta bezala, baina urte gutxi horietan euskal literaturan goi mailetara igo zen. Batez ere poeta gisa ezagutzen dugu. Bihotz begietan olerki liburua eta umezurtz olerkiak dira ospea eman diotenak. Baditu baina izlauz edo prosan eginiko lanak ere, eta oso onak. Lizardi poesian eta prosan euskal idazleetan hoberenetakoa dugu. Hoberena ezpada poesian bederen. Sail lirikoan gorengoena. Euskal poesia modernoan, eta besteak beste, lehenik hizkuntza poetiko berezi bat sakonki itxuratu zuena, Xavier Lizardi izan zen. Dagigun arraun izotzerrira, zaharren astarnarik denentz begira. Hamaika joan eta bira, eginiki azpaitira, eskuan arpoia, soinean zira. Lehorra zuri, beltz itxasoa. Izot bat ontzi gure ibilia. Bakardade jaungoikozkoa. Soil egasti bat doa. Odeien senide zabalegoa. Lizardi naturaren eta paisaiaren poeta da. Euskal paisaia, lurra eta margoak izugarri maite zituen. Naturaren aurrean txunditurik aurkitzen dugu. Lizardik paisaiaren edertasunak barneratu eta bere sentipen labean goritu egiten zituen. Horrela, aurrean ikusten duen lur horri, ene lur nirea, deitzen dio, pertsonalizatuz. Oi ene lur baninduzu zurea, zulandu eta zure sarizasea, baina ezin, beko behar goriak narama, agur, soro, sagar, mendiak. Gainera, Lizardiren lur eta paisaiek ikuspegi sozial gizartetsua dute. Lizardiren edertasuna ez da edertasun soila, ez da abstrakzioa, ez da gizakiaren bizitzan errorik ez duen zerbait. Herri bateko gizakien lanarekin eta lan horren fruitu diren emaitza miresgarriekin zerikusi handia du. Oi lur, oi lur, oi ene lur nirea, oi goizeme barregozo zernea. Arto musker, mendi, baserri zaharrak, alegorri zabaildutako sagarrak. Lizardiren poesiaren gai nagusiak bizitza eta heriotza dira. Bere poemagintzaren mailarik gorengoenak bizitzarekiko maitasuna eta heriotzaren hurbiltasuna kontrastatuz lortu zituen Lizardik. Alde batetik bizinaia, izaera guztiaz bizinaia. Bestetik heriotzaren itzala sentitzen du. Berriz jaio poza sumatu nuen. Gezal mugagabez bide egindoa zen. Bizitza itsaso hotzan barea. Goize uzkiaren txinpartez ernatua. Espainiak dardar, lepozainak ler beharrean. Musuka dut estutu nire eder besoetan. Eta atxa jaurtiki. Eta ura bai egin zen hauen abesti.